Nire azaltzeko, zer den garagardo artesan zer deitzen diozun artisaua euskaraz den artez. Bueno, artisau garagardo bezala gaur egun egia esateko ez da oso ez da definitu, ezin daiteke definu zelan artisau garagardoa, enpresa ezberdinek erabiltzen du hitz hori, baina garagardo ekoizle desberdinak ez dira bat etorri hitz hori deskribatzeko, bai? Eta hortaz, esan dezagun, azken finean, ekoizpen komertzialetik dagoen ekoizpen mota badala, eta... Garai bat dantzen zen, itzulera bat egian, ez? Bai, lotuago dago garai batean ekoizten motara, normalean lehengai naturalak eta gehigarririk gabe, gehigarriak jarri gabe ekoizten da, eta bilatzen dena batipat da zaporea eta kalitatezko zerbait izaten da. Zer pertzibitu behar duke nik gure garagardo egiteko edaten eguna zer da horrekin ulertu behar nukena adibidez ez dakit garagardo komertziala aipatu zut apur bat zer da garagardo komertziala aldetik pertzibitzen duguna, ikusten duguna, ulertzen duguna zer usteko, zein da hortik aldatu behar dana mota honetan, artisau garagardoaren mugimendu hori buruz ari zara, ezta? Apur baten aipatzen zenuen nola garagardoa begiratzen dion alkoholdu edari bezala eta horregatik ez da izanen zer den ulertu behar du, edo barneratu behar da? Bueno, ulertu behar dara baino, nire ustez Euskal Herrin gehien bat garagardoa erlazionatu da enpresa komertzialek egin duten garagardo horiska horrekin erlazionatu dugu, eta nahiz eta marka desberdinak ezagutu izan ditugun Euskal Herrian, zaporea eta estiloa berbera izan da, bai? Gaur egun edo, gehien bat gaur egun Euskal Herrian dagoen artisau garagardo mugimendua eskaintzen diguna zer da? Garagardoaz gozatzeko abaniko askoz ere zabalagoa. Hau da, zapore, usain eta garagardo mota oso desberdin asko ditugu, eta horrek azkenean gure esperientzia, edari honekin dugun esperientzia bakarra egiten du. Azkenean aukera guk gustoko duguna edateko aukera izango dugu. Nik esaten duna zera da, aproposena garagardo ezberdinak probatzea da, estilo ezberdinak, eta bakoitzak berari gehien gustatzen zaion garagardoa topatzeko aukera izatea da. Probatzea, dastatzea, ez estilo berberan geratzea, eta behin zuk merkatuak eskaintzen duen edo gaur egun artisau garagardoak eskaintzen dutena ezagutzen duzunean, abaniko zabal hortatik gustoko duzuna hartzea. Horrekin nahi, ez izateko, adibidez, garagardoa zorak ez izaten aproposa zerbeza ezberdina dastatzeko. Baina horre azkenen uste gaientzen dela edari alkondunan filosofi hori edan eta ez gozatuaz bezik eta neuronak alduaz, zegoan gero. Hori da, behintzan nire kasu honetan, azkenean garagardoa edaten hasi garenean, edo hasi izan garenean gazteagoetan, guk lotu izan dugu
kanpoan lagunekin ateratzearekin, ez? Eta kantitatean dugu kalitatez baino gehiago, bai? Gure helburua izaten zen, garagardoa kontsumitzea, benetan gozatu gabe. Gaur egun, nik askoz nahiago dut, garagardo batelatik 2-3 aldiz gehiago ordaindu. Garagardo komertzial batek balio duena baino 3 aldiz gehiago ordaindu, eta garagardo bakar bat hartu, baina benetan gastatu eta garagardoak eskaintzeko duena barneratzea, eta ez 5, 6, 7 garagardo komertzial hartzea, eta azkenean onartu behar dugu garagardoak nire ustez ez da garagardoa ez da alkohol kopuru bat du, txikia da sagardoa eta ardoarekin alderatuta, baina kantitate handian edan da, azkenean baita kaltegarria da. Kopuru bat ardoarekin ez da, ibarretxean den ardoa edari ez alkohol duen bezala izarteratzea ez. Osasunutxu bezala, etxea joan da, neurkentza esperientzia dukiet. Xoixo pintxo bat, herrioxetik ekarrietako eta ardo baso batek laguntzen zen du. Eta zergatik ez, bat bai, nik uste, garrantzitsu dela igual, ohitura hori hartzea, lasai jarri gozatzeko zerbezak, bai, bat, alkoholdun filosofia hortatik, rebeldia filosofia hortatik, gizartean bertan txukuntasun bat ekarri dezakela alde hortatik, ez? Arazo alkoholduna murriztea bai, ez? Pixkat, azken baten denok bultzoan mugitzen talde txiki batek influenzia dezake talde oso bat bai, ez da bat. Nik uste horrek eukilezak da zer esan. Guain, ez dakit, pixka produkzio sartzen bagea, ez dakit, Bozburun eskeman bat, kasika... Itz gutxitan, gutxo gara bera garagardo nola bezonan, bai. Jakin barko gana garagardoko izteko lau lehengai edukitzea nahikoa da. Eta hauek dira ura, garagar malta, lupulua eta legamia. Garagardoko izpen prozesuan, lehenengo maten dena izaten da garagar maltaren eoketa. Hau da, garagar malta, ale hauek txiki egitea, txikitzea. Zer esan nahi duzu uste, nahizela bakarra izango eoketa horrekin zuzen nahi duzu? Eoketa da txikitzea, bai? Txikitzea da eoketa? Txikitzea, bai, puska txikietan, eoketa, bai? Gaztelaz molido bezala ezagutzen dena. Zerra hotxe, baina... Lehenengo paus hortaz izango dizteke malta hori ehotzea, eta urrengo pausua eta momentu berean egiten dena da ura eta malta nahastea. Behin, ura. Beroa edo gotza? Bai, ura 45 eta 75 gradu bitarteko temperaturarekin hasiko ginateke, eta garagardo horrez eta estilo bakoitzak, temperatura desberdin batekin hasiko genuke, eta gero, nahasketa hori, ehotutako malta eta ura nahasketa mugimenduan mantenduko genuke ordu bat edo ordu bete terdiz, gutxi gora bera, temperatura desberdinetan, 45 edo 60 gradutik, 78 gradu arteko temperatura desberdinetan, denbora desberdinetan mantenduko genuke, eta prozesu honi beratzea deitzen diogu, eta prozesu honen helburua litzateke maltak berak dituen azukreak, almidoi bezala daude bai, prozesuan egin nahi duguna da, almidoi hori zer da, dira azukre molekulak, baino oso luzeak. Hortaz, beratze prozesuan egin nahi duguna da, almidoi hori hidrolizatu. Honekin lortzen duguna da, azukre molekula txikiak lortzea, eta hori da, eta azukre molekula horiek uretan disolbatzea. Hori litzateke beratzea. Behin beratze prozesua bukatu dugunean, iragazpena etorriko litzateke. Iragazpena zer da? Da, zati solidoak likidotik banantzea. Guk nahasketa dugu, disolbatu dugu jada azukrea,
baina azal pusketak eta oraindik hor daude. Ez da, simpleaki ulertzik erolen dezuna behar duzun propiedade hori kendu duzu, ez du. Propiedari gabe igual, imazuna hori da. Ez duenean balio, ez, edo zuk... Iragazpenean diozu edo... Iragazpen hori da, iragazpen. Iragazpen egin duguna, zati solidoak hori da. Kendu, bai? Guretzat garrantzia duena da... Baina lehenik zati solido horri kendu duzu, bere... Bai, disolbatu ziteken guztia, disolbatzea lortu dugu, bai? Ba, proteina batzuk, gluzidoak, azukre batzuk... Sustantzia da, ez? Bai, hori da. Eta ondoren, hori, iragazpen prozesuan egiten duguna da, ordu bete inguru edo ordu terdi inguruan zati solidoak likidotik banandu, bai? Hortaz, hemendik aurrera, ja, likido horri muztioa deitzen diogu. Puntu honera arte nahasketa zen, bai? Baina hemendik aurrera likido bakarrik dugunez da muztioa. Muzti hori kupelean berriz biltzen dugu eta egosi egingo dugu. Ordu bete inguruan, egosketa emango da. Zenbat gradutan ematen da egosketa? 100 gradutan. 88 gradu bitartean. Osea, egosketa, no? Bai, egosketa. Egosi egiten da. Eta egosketan baita gehitzen dena lupulo izaten da. Lupulua da Cannabiasen familiako landare bat da berez. Eta erabiltzen da landarearen infloreszentzia deitzen dena. Eta honekin garagardoan lortzen duguna izaten da garraztasuna edo mikatztasuna ematea, bai? Egosketa hasieran gehituta lupuloa, mikatztasuna edo garraztasuna emango genioke garagardoari, eta egosketa bukaera aldera gehitutako lupuloekin usain bereizgarriak emango genizkioke. Bai? Osea, aromatika ere belantzen. Bai, hori da. Eta garagardo estiloaren arabera, lupulo mota batzuk kopuru handiagoan gehituko dira hasieran edo bukaeran, guk garagardo horri eman nahizkiogun ezaugarrien arabera. No, kaixo, iragazpenetik jarraituko horrengo azalpenarekin, xeazabezan prozesu, garagardoan prozesuarekin, bargatu. Bueno, bai. Komentatu da orduan iragazpena eta gero muztioa dugula, muztio egosketa eman dugu, eta lupulo gehiketa baita egin dugu, eta ja urrengo pausue litzateke egosketan koagulatu dien proteinak eta lupulo zati batzuk banantzea, eta hori daiteke bi modutan, ordu erdin gutxi gora bera partikulaok dekantatzen utzita, edo whirlpool izeneko beste kupel antzeko baten bitartez. Eta bueno, urrengo pausoa honen atzetik izango litzateke oraintxe bertan muztioa 98 gradu ingurune egongo da, egosketa ondoren temperatura horren inguruen baitago, eta egin beharko duguna da temperatura jaitsi, 12 gradu, 10 gradu ingurura lager garagardo bat ekoizteko, eta 15-25 gradu bitarteara eil bat ekoizteko. Eta hor ja hartzidura ontzi batera pasako dugu muztioa eta legamia gehituko dugu. Legamia da izaki bizun bat, da izaki zelula bakar bat, eta egiten duna da muztioan dauden azukreak hartzidura bitartez alkohol eta CO2 gasean bilakatzen ditu, eta horretaz gain subproduktu batzuk sortzen ditu, garagardari usain bereizgarri batzuk ematen dizkienak. Subproduktu aromatikoak izan da. Bai, eta... aroma aldetik bastante aberatsa, ez? Bai, legami mota ezberdina daude, baita estilo bakoitzerako legami motat erabiliko genuke, eta azaleko hartziduraz ekoiztutako garagardoen kasuan, garagardoen kasuan, hartzidura temperatura altuagoetan emango litzateke, 25 gradu bitartean, 3-4 egunez, eta gero eltze prozesua egongo litzateke, eta lager garagardoen kasuan, 7 egunetan emango litzateke hartzidura, temperatura baxuagoetan, eta ondoren hartzidura ondoren hilabete, 2 hilabete bitartean
helduko litzateke garagardoa. Eta hau artisau garagardoaz ari bagara, bai? Garagardo komertzialetan ja ondoren iragazpena ematen da eta pasteurizazio edo egonkortze prozesu batzuk ematen dira. Sekula aipatu guztizun mundu ere egingo. Eta gure interesat zaiguna zerbait berriaz. Zerbait garagardo artisau bat, galderatxo bat gauza bat argitzeko. Esaten duen, internazionalki berdin aipatzen da, bazta guztietan esaten da Euskal Herrian LM edo igual beste referentzia. Bai, identifikatzen da. Izena izen internazionala da. Osa, jendeak erraz entzun da, jendeak jakin bat. Bai, gazteleraz esaten diote cervezas de fermentación alta, euskeraz azaleko hartziduraz ekoizturiko garagardoa, eta hitz horrek iten du referentzie hartzidura prozesun legamia garagardok hauetan goran gelditzen da. Ontzi gainkaldean gelditu da, horregatik azaleko hartzidura, azkenean legamia azalean gelditzen baita. Hori izango ditzen. Bai, lager garagardoen kasuan edo oineko hartzidura ekoiztutako garagardoen kasuan, legamia hau azkar beko aldean, ontziko beko aldean geratuko ditzateke. Ergazko Igor, onain etortzeatik Euskal Etxeko kontu behar genukara, eta esperet atxateratzen buru baina hene guztia dut gara gabardoan ari da ikalumako entzozi eta hoxi zuhiri txarka da handia eta azal Euskal Etxetik nahi zuenen, alde zuenen, ideia berri magalun dut kopa. Zalda Igor. Ondi izan da? Rodea, zaindu. Berde. Eskerrik asko, Mikel. Hemen izkutuan eukiden gure laguna. Profesionala. Hoi behar esateu. Izkutuko profesionala. Hoi da, izkutuko profesionala, hoi ziur, izkutuko izan marko. Hoi da, eskerrik asko, Mikel. Hoi izan da. Bai, no segi. Egingo. Venga.